Frontoi txikian lehiatzen den zaporra memorialak aurrera jarraitzen du hilabete osoan zehar. Aurtengo honetan 30 bikotek parte hartu dute eta txapelketa aurrera joan ala dagoenekoz final 8renak lehiatzen ari dira. Horietariko batzuk dagoenekoz jokatu dira eta emaitzak hauek izan ditugu. Galarraga Anaiak 22, Teletxea Mujikak 8, Arakiztain Otamendik 22, Olaizola Uizik 9. Alvarez Esnaolak 22, Uribarren Agirrek 18. Atzo jokatutako final 8renetan emaitzak hauek izan ziren. Iruztabarrena Elolak 22, Arrillaga Lizarraldek 12, Errastilandak 22, Goenaga Andreuk 3 eta Esnaola Urruzolak 22, Lazkano Belategik 10. Beraz, bi final 8 besterik ez dira geratzen, bihar asteazkena jokatuko dira eta norgehiagokak honakoak dituzue. San Sebastian Gorrotxategi Andueza Epelderen aurka lehenengoan eta Etxeberria Lertxendi Pagola Garmendiaren aurka bigarrengoan. Final laurdenak datorren ostiralean lehiatuko dira eta interesa goruntza dijoa nabarmen. Benetan oso txapelketa interesgarria ikusten ari gara eta bertaratzen diren guziak pelotaz gozatzeko aukera izan dute orain arte eta izango dute hemendik aurrera ere.